arratsaldeko 6ak bitartean. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Bueltan da korrika, 22. korrika honekaekak antolatuta Euskal Herri osoa zeharkatuko du 2022ko martxoaren 31an Amurrion hasita eta apirilaren 10 bitartean Donostian amaituta. Helburuei dagokienean korrika jaiotzetik izan dituen helburuak izango dira nagusi hala nola euskararen aldeko kontzientzia suspertzea eta euskaltegien eguneroko lana indartzeko dirua biltzea. Gu, gure aldetik, gogotsu eta arduraz gaude korrika sasoiaren aurrean. Gaurtik aurrera 5 hilabete iraungo duena. Euskararen inguruko ekimenik zirraragarrienaren bidez, AEKak gure hizkuntzaren aldeko harrotasuna eta aldekotasuna aldarrikatu nahi ditu. Alde batetik, harrotasun aldekotasun hori hauspo bihur dadin euskara erabiltzeko eta ikasteko. Eta bestetik, bultzada izan dadin urrats sendoagoak egiteko. Ekitea, eragitea, eginaraztea. Beraz, orain partekatu ditudan gogoeten ildotik, esan dezakegu tinko eutsiko diogula korrikaren helburuetako bati. Euskararen aldeko kontzientzia, herri gogoa hauspotzeari. Eta hauxe da 22 korrikaren mezua. Hitzekin. Hizkuntza bat hitzekin osatzen da, baina ekimenek eraikitzen dute hizkuntza baten komunitatea. Euskarak aurrera egin nahi badu, euskaldun proaktiboak behar ditu. Konbentzimendutik ekintzara, praktikara jausi egingo dutenak. Beraz, ohar zaitez badugunaz, bagarenaz eta izango garenaz. Hitza emana duzu, orain egin jauzi ekintzara. Euskara ahoan izan behar dugu herritarrok, elkarteek, erakundeek, bada ekiteko ordua. Xehetasun guztiak eman berri ditu gaur AEKak Donostian eta bertan dago gure lankidea den Udane Arbeo dagoeneko bukatu egin den korrikaren aurkezpenaren berri emango digu hark. Eguerdion, Udane? Bai, eguerdion, alaxe da, bueltan da korrika. 22. korrika honekaekak antolatuta Euskal Herri osoa zeharkatuko du 2022ko martxoaren 31an Amurrion hasita eta apirilaren 10 bitartean Donostian amaituta. Helburuei dagokienean korrika jaiotzetik izan dituen helburuak izango dira nagusi hala nola euskararen aldeko kontzientzia suspertzea eta euskaltegien eguneroko lana indartzeko dirua biltzea. Hori esek beraz, orain arteko emandako xehetasunak, datozen egunetan xehetasun gehiago emango dituztela aurreikusi du AEKak, eta besteak beste AEKako korrikako batzordeko kidea da, Aitziber Balantzategi, hor ikusten dugu zurekin dagoela, Udane, aurrera. Bai, Aitziber esan dugu, 22. korrika bueltan dela eta hautatutako leloa hitzekin izan da, nondik dator lelo hau? Bai, alaxe da, hitzekin euskaraz gauza asko izaten dira, ezta? Hitzekin osatzen du batetik hitzak, eta bestetik ekinak, ezta? Hitzekin egiten da hizkuntza eta ekinek egiten dute hizkuntza baten komunitatea. Eta hortik, ezta, bi hitzoiek elkartuta, hitzekin euskaraz ere baduela beste ezanaia, ezta? Horrela lotu dugu, adilkatu dugu aurtengo mezua. Eta 22. korrika honetan Euskal Herrian oso maitatuak diren pertsonaia komenduko dituzte, nortzuk dira horiek? Bai, 22. korrikak Pirritx, Porrotx eta Marimototz omenduko ditu.
bakizue, Aiora Zulaika, Jose Maria Agirretxe eta Mertze Rodriguezek osatzen dute, Pañatzo hirukote famatua, 1987an hasi zuten haien ibilbidea, Lasarte horian, eta orduz geroztik 34 urte luzez aritu dira eta jarraitzen dute haien lanean eta gainera euskaraz, ez da, garrantzitsuena guretzat, euskaraz. Ekiten, hitz egiten eta eragiten. Eta datorren urteko korrika horretan izena emateko zeintzuk dira eman beharreko urratsak? Izena eman baino parte hartzea. Parte hartzeko modu asko daude eta guztiak jasota dauzkagu gure web orrian, irubebikoitza.korrika.eus. Parte hartzeko karrera bertan, korrika egiten, birus lagundu nahi bada ere, ezin dugu helburu hori astu, bai bizin bitartez, bai gure arropak erozten. Korrika laguntzaile izaten, azken finean diru hori Euskara Eskolak eta gure lan aurrera ateratzeko lagungarri izaten zaigu. Antolatuko ditugune kultura ekitaldietara joaten, hau da, parte hartzeko modu asko daude, ez bakarrik korrika karreran bertan egiten, eta guztiak edo bakoitzak nahi duena parte hartzeko gonbidapena luzatu nahi dugu. Eta nola ez, egungo egoera aintzat hartu behar dugu, datorren korrikaldi hau nola aurreikusten dute? Orain arte egin ohi duzuen bezala egitea, aldaketarik izango da? Gure ohiko korrika egitea izango zen guretzat pozgarriena, eta printzipioz hori da gure asmoa eta helburua. Jakina, egon beharko dugu moldatzen, egoera, egon batetik bestera ikusi dugu, aldakorra dela, eta gu ere alaxe ibili beharko gara. Unean honeko egoerara moldatuz, tokian tokikoa, guztian ere ez dalako bardin izaten. Karrera bera oraindik urrun geratzen da, eta espero dezagun ordurako egoera danon hobe beharrez hobea izatea, eta bitartean, esan bezala, izango ditugun kultura ekitaldietan eta beharrezkoak diren neurrietara egokituko gara. Esan duzunarekin gelditzen gara, mila esker Itziber. Eskerrik asko udane Arbeo Donostiatik xehetasun hauek emateagatik. Gaur egun polita bizizan dugu, pixkat ikusten igalelako Rigorak bere hasierako proposamenak mantendu, handitu eta sakontzen ari delako eremu guztietan. Alde batetik ekoizleen egonkortasuna bermatu, bidezko prezioak bai ekoizpenaren kate osoan bermatzeari begira hor pausoak ematen ari ditu. Nekazaritza ekologikoan aurrera pausoak ere egiten ari ditu, bertako produktuak, bertako merkaturako bidean pausoak ematen ari ditu, eta baita ere gure ager zonalde zabalontan euskara normalizatzeko bidean pausoak ere ematen ari ditu, bai ekoizleokin gure lantokitan euskara normalizatu eta baita erabilera eremu publikoetan bestelako proposamenak sortuz, agerraldiaren bitartez, ez? Eta beraz, hori horren laburpen bat bizi izan dugu gaurkoan eta egia esan bide honean goazela erakusten duen arratsaldea bizi dugu gaur. Etorkizunari begira, oain arte bai egia dela, oain dela 2 urte arte ere, edo errigorazen pixka batez, ekoizleak, erosleak eta euskara barne behiltzen zituen, nola esan, matrimonio bat edo. Baina duela 2 urte hasi ginen, beraiek eskatu zutenez, Ager Baskoruneko biztanleak, hau da, zonaldez euskalduneko Erribera eta erdialdeko, Nafarroko herrialdeko biztanleak eskatzen ziguten bai dirua oso ongi, eta gero zer, eta kalean gure umeak zer, eta nola inen dugu, ez? Orduan, ateratzen den diru zati bat ere horretara doa zuzenean, ez? Agerraldira izeneko ekinmenera, eta agerraldian
Aurten Sartadudako kalizendegiak adibidez horretan inbertitu da, 18 ludoteka, herri ez euskaldun horietan umeak euskeraz eta hitzeko, Tuteran bi futbol talde, bat neskena eta bestea mutilena, eta horretara etorri gara. Nahikoa dela esatera, eta orain beraiei tokatzen zaiela. Herrigoraren udazkeneko kanpaina, Nafar hegoaldeko uste euskara Gipuzkoa, eta abiatzeko modua da auzolanean egitea. Gero kanpaina bukaeran banatuko diren saskiak prestatzen. Aukeratu dugu horrela hastea, nahi genuelako aurtengo kanpaina honetan batez ere atentzioa jarri kanpainaren ekarpenari esker sustatuko diren euskalgintzako proiektuetako bat agerraldia da. Agerraldi horren espiritua, irudia eta hori erakusteko aukera bat izan alzelako lehenengo egun hau. Berez auzolan hau, kutxak egitearena urteroko hitzordua da, jende oso gustora etortzen dena eta hemen goiz pasa bat egiten duguna, baina urten hori apur bat indartu dugu, jende gehiago etorri da gainera, batez ere jende gaztea, eta gero arratzaldean Tuteran kontzertu bat egongo da, agerraldiaren agendan dauden ekintza guztien artean kokatu duguna, eta kontzertu horretara ere beste jende asko etorriko da, eta horrela apur bat irudikatzen dugu kanpaina hasierako momentu honetan, bai alde batetik kanpaina hasten dela, kutxak preste daudela, eta eskariak egiteko epea zabaltzen dela eta bar, baina batez ere kanpainaren arrazoi nagusietako bat dela agerraldia egitasmoa bultzatzea. Euskararen emaria berrituta eta berriro geuk egiten ez badugu ez baitu inork egingo. Nafarroa erdita hegoaldeko eremu honetako euskaltzaletasunari ekarpen ekonomiko bat nola egin aldiogu, hemengo nekazaritzari edo ekoizpenari bultzada nola eman aldiogu, eta hori auzolanean nola egin daitekeen. Eta ematen du eskema horrek oinarriak badituela. Eta agerraldi azken finean da, eremu honetan euskerak espazio barriak irabazteko egitasmo bat. Tokian tokiko euskaltzaleek ikusten dituzten behar eta interesak eta gogoen arabera, ber nola bultzatu aldiren, iniziatiba puntualak, egonkorrak edo abar. Leku batzutan izango dira ludotekak martxan ari direnak jartzen, beste batzutan ekoizletxe batzuetan euskera planak, herri batzuetan kale izendegiak elebitan jartzen ari dira, euskera egunak antolatzen, eta apurka-apurka segurazki etorriko dira egitasmo iraunkorragoak eta anitzagoak. Eta orduan, AEK sortzen eta ikastolek egiten duten euskaltzaleak eta euskaldunak sortzeko atal horri, agerraldiak segurazki osatu ahal izango dio agerraldiaren egitasmoak eman ahalko dio, espazio barriak irabazteko, eta hemen orokorrean azken finean euskarari euspo barri bat emateko aro bat irekitzea. Eta kanpainak, udazkeneko kanpaina hauek saskiak, banatzeko kanpaina hauek, horri bitartekoak eta horri bultzada emateko tresna izango dira. Eta segurazki, orain da momentu aurrengo 3-4 urteetan salto hori emateko. Agerraldian urtu dira, agerraldian urtu dira, agerraldian urtu dira, agerraldian urtu dira. Merkataritzan euskararen erabilera bultzatzeko kanpaina abiatu du Eusko Jaurlaritzak EAEko hainbat udal eta merkataritza elkarteekin batera. Bilbon aurkeztu dute betikoa gertukoa eskatu euskaraz eskaini euskaraz ekimena, eta hain zuzen Bizkaiko hiriburua izango da bertan parte hartuko duen udalerrietako bat.
Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako beste 60 udal baino gehiagorekin batera. 60 dira zuzenean ekimen honekin bat egin duten udalak. Baina aintzat hartzen baditugu baita ere UEMaren bitartez datozenak edo mankomunitateen eta kuadrilen bitartez datozenak 100 gora dira. Bada zerbait. Gure hizkuntzak Bilboko kaleak betetzea nahi dugu. Gure egunekoaren parte izan dadila. Euskarari egunekorotasuna ematea eta hala bere erabilera normalizatu dadila. Iaz abiatutako bideari jarraiki antolatu du Jaurlaritzak aurtengo kanpaina. Izan ere, helburu horrekin egin zen iragan urtean antzeko ekimena. Aldiz, pandemiak ekintzaren eragina asko mugatu zuen eta aurten indar berrituta eta erkidego osoko udalen eskutik ekingo diote sentsibilizazio kanpainari. Hain zuzen, gertuko merkataritzan jarriko du fokua ekimenak, betikoa eskatzeko aukera ematen duten establezimenduetan alegia. Herritarrek ezagunak dituzten zerbitzuen gertutasuna baliatu eta inguru horietan euskara txertatzeko helburua izango du kanpainak. Momentuaren ezaugarrietako bat da Gabonetara goazela. Gabonetan erosketa gehiago egiten ditugu, ondoren merkealdiak eta rebajak etorriko dira, eta horietan ere merkataritzaren arloan egoten den jarduera handiagoa izaten da, eta iruditu zaigu, une hau aprobetxatu behartzela baita ere, euskararen inguruko mezu hau bidaltzeko. Sailburuak aipatu duenez, Eusko Jaurlaritzak martxan jarritako eremu sozioekonomikoaren planak agintzen du garrantzitsua dela merkataritza eta kontsumo eremuetan zerbitzu hizkuntza euskara izan dadin sustatzea. Eta eskakizun horri erantzunez, eginda kanpaina hau. Palomari eskatu lebatza, begian ikusia freskoa den. Eta kontuz bidea gurutzatzerakoan. Zer jarriko dizut, Xabi? Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu, eta horretarako gaurko gonbidatua dugu Migen Zupiria, kultura eta hizkuntza politikako sailburua, eta Eusko Jaurlaritzako bozeramailea. Eguerdion, eta ongetorria Hamaika Telebistara. Eguerdion, eskerrik asko. Gaur bertan, goizean Bilbon egon zara, Eusko Jaurlaritzaren babesarekin, tokiko merkataritzako euskara erabiltzeko sentsibilizazio kanpaina bat aurkezten, ezta? Tokiko merkataritzak bai bezeroek eta baita ere merkatariek lehenengo hitza euskaraz esan dezaten. Hori baita, ez? Azken finean euskara sustatzeko eta euskararen erabilera bermatzeko lehen pausoa, ez? Bai, hala da. Kanpaina bat aurkeztu dugu Eusko Jaurlaritzak eta Euskal Autonomia Erkidegoko dendari elkarteek eta udalek babestutakoa. Kanpaina bat izango da, autonomia erkidego osorako, naiz eta herrialde bakoitzak eta herri bakoitzak aukera izango duen bere egoerara moldatzeko kanpaina hori. Eta bilatzen duena da, denda batera goazenean lehen hitza euskaraz egitea, eta dendariak eta tabernariak ere gonbidatzen ditugu, bezero modura sartzen garenean denda batean edo taberna batean lehenengo hitza euskaraz egin diezaguten. Lehen pausoa bezala, ezta, esan bezala, euskara hori, erabilera hori sustatzeko. Ildo honetatik baita ere euskararen aholku batzordean aurkeztu berri duzue, edo aurkeztuko duzue, hobeto ez da barkatu, euskararen agenda estrategikoa datozen 3 urtetarako, 2021 eta 2024 arteko estrategia hori, zeintzuk izango dira, lan lerroak? Agenda estrategikoak egiten duena da gobernu programan, Eusko Jaurlaritzak bere programan hizkuntza politikaren arloan ezarri dituen helburu nagusiak garatzeko bideak ipini. Legegintzaldi honetarako finkatu ditugun lau helburu nagusiak dira, lehenengoa hizkuntzaren ezagutza zabaltzea, bigarrena hizkuntzaren erabilera sustatzea, hirugarrena da euskara bizirik dagoen beste lurraldeetako erakundeekin eta agenteekin harremana estutzea, eta laugarrena da hizkuntza eskubideak bermatzea. Orduan, bereziki eta horiek izanik helburu nagusiak, azpimarratuko nuke alde batetik ahalegin handi bat egingo dugula euskaltegiekin, batez ere euskaltegi pribatuekin, bertan lan egiten duten irakasleen lan baldintzak hobetzeko eta heldu modura euskaltegietara hurbiltzen direnek ikaskuntza mailak betehala beraien ikasketa horiek doanekoak izan daitezen. Eta gero, agintaldi honetarako oso enfokatuta daukagu hizkuntzak baditu erabilera formal batzuk, hezkuntza sisteman gertatzen direnak edo administrazioko arloan gertatzen direnak, baina badira beste batzuk hizkuntzak erregistro informalagoak posible dituenak, ezta? Horiek batzuk dira haur eta gazteen kasuan ikasgelaz kanpo egiten diren aisialdi eta kirol emanaldietan, kontsumo digitaletan, edo guk alduok
tabernatan, dendatan eta lan munduan egin ditzakegun erabilera bietan, ez? Hor finkatuko ditugu gure helburu nagusiak. Izan ere erronka egon badago, ez bakarrik euskararen ezagutza handitzearen arira, baizik eta baita ere euskararen erabilera handitzearen arira, ezta? Horretarako gako batzuk eman dituzue plan estrategiko horretan, baina honen arira zen nolako hausnarketa egingo zenuke? Bueno, nik uste dut gure lurraldeak egoera soziolinguistiko ezberdinak dituela, eta iruditzen zait, hizkuntzaren erabilerak eta hizkuntzarek garapenak lotura handia duela realitate soziolinguistiko hiekin. Esango nuke, Euskaldunek gehien dagoen eremuetan euskara gehiago hitz egiten eta entzuten dela, eta alderantziz beste lurralde batzuetan zailagoa dela. Eta iruditzen zait, hizkuntza gaitasunak ere lotura zuzena duela inguru horrek daukan eraginarekin. Orduan, edozen kasutan, hori da abiapuntua. Gaur inoiz baino baliabide gehiago dauzkagu, uste dut abiapuntu ere inoiz baino hobea dela, eta errealitate horietan oinarrituta eman behar diogu bultzada eskuartean daukagunari. Eta ildo honetatik, sektore publikoan euskararen erabilerak ez denolako garrantzia hartzen du? Bueno, sektore publikoan nik lotzen dut batez ere lan eremuarekin. Agintaldi honetarako daukagun helburu nagusietako bada ekonomiaren eta enpleguaren munduan eragitea, ez? Eta nik administrazioak ikusten ditut zentzu honetan ia eremu sozioekonomiko bat bezala. Esan nahi dut, bilatzen duguna da euskara lan hizkuntza bat izatea, bilatzen duguna da euskara zerbitzu hizkuntza izatea, bilatzen dugu pertsonen artean lanean euskaraz hitz egitea, bilatzen dugu jendeari administrazioetara datorrenean euskaraz erantzuna emateko gaitasuna edukitzea, eta bilatzen dugu baita ere gure eguneroko lanean euskara tresna izatea, agiriak sortu, dokumentuak sortu, legeak sortu eta barretarako, ezta? Eta orduan guzi hori dago lotuta administrazio publikoetan hizkuntzaren garapenarekin eta erabilerarekin, eta nik esaten dizudan bezala sartuko nuke eta estrategiak hortik joko luke, eremu sozioekonomiko guzian enbinen nahi dugun helburuarekin. Eta euskaraz ari garela, gaur bertan Donostian egin dute agerraldia AEK-ko kideek, datorren urterako korrikaren xehetasunak emateko, nola ikusten duzu egoera? Bueno, alde batetik esan nahiko nuke euskararen erabilerak beste hainbat gauzek bezala pandemia urte eta erdi luze honetan kasu batzutan eta toki batzuetan zailtasunak izan dituela, ez? Zailtasun horiek nabarmenak izan dira euskaldun gutxien dagoen eremuetan, bertako personek zailtasun gehiago izan dituztelako. Bereziki, euskara hezkuntzarako tresna bezala erabiltzen duten gazte askok, ez? Inguruan ez dutelako behar beste euskara bizitzen eta entzuten. Baina adibidez euskaltegietan ere izan zuen eragina, eta korrikaren antolatzailea AEK da, eta erakunde publikoetatik laguntza eman zaie, baina hala ere notatu da, ez, euskaltegietan, ikasle gutxiago izan da, harreman asko zailagoak izan dira, modu digitalak erabili behar izan dituzte zerbitzua emateko ikasle ziren hoiei, eta guzti hori borobiltzeko esango nuke, igaz egitekoa zen korrika, egin gabe geratu zen, osasun egoerak ez zuelako biderik ematen horretarako, ez? Orduan, hizkuntza kontutan ere, esango nuke beste arlo batzutan bezala, naiz eta oraindik pandemia egoeran gauden, berpizte momentu batean gaudela, ez da? Eta nik, datorren urtean, gaur aurkeztu duten, eta 22ko martxoan egingo den, korrika ere ikusten dut, hizkuntzaren ikuspegitik berpizte horren elementu bat bezala. Gai honekin lotuta, kulturaren transmisioaren eta baita ere euskararen transmisioarekin lotuta kezka agertu du pantailak euskaraz plataformak, batez ere ikus-entzunezko plataformetan eskaintzen diren eduki gutxi dagoelako euskaraz, ezta? Legebiltzarrean egon ziren aurreko astean proposamenak aurkezten, egoera iraultzeko aukerarik ikusten duzue? Nik esango nuke daukagun erronkarik zailenetako bat dela. Helburu bezala ipini ditugu agintaldi honetarako, lehendik zetozen bide batzuei jarraituta, hizkuntzaren ezagutza eta erabilera bultzatzeaz gainera, sustatzea hizkuntzaren erabilera eremu ez formaletan. Horrek esan nahi du, ahalegin berezi bat egingo dugula eskolaz kanpoko jardueratan, kirol arloan edo aisialdian euskara presentago egon dadin,
Edabideetan ere euskara presenteago egon dadin aleginak egingo ditugu, eremu sozioekonomikoan aleginak egingo ditugu, eta hor identifikatuta daukagu baita ere mundu digitalean euskararen presentzia areagotzea. Gertatzen dena da, mundu digitala gaur ez da kutsatila bat, dena da digitala. Eta denean eraman nahi dugu, eta denean ikusi nahi dugu presente euskara, eta horrek lan izugarri bat jartzen dugu. Erreza estan lan bat. Eta hau, eramaten badugu ikusentzunezko edukien mundura, lan oraindik ere komplikatuagoa da. Errealitatea da, gaur egun ikusentzunezko horiek entzun eta ikusi egitezkean plataformatan musikaren kasuan behar bada gutxiago, baina audiovisualek edo filmetan eta serietan presentzia hori txikiagoa dela, eta mundu oso bat dela, mundu osotik sortzen diren gauzekin, eta mundu oso hori euskarara ekartzea, ez da erresa, eta asko kostako da. Ez dakit posible izango da ere. Baina edozein kasutan, realidade horri ere heldu egin behar zaio, eta aleginak egiten ari gara, plataforma handi horietara hurbildu eta beraiekin batera lantzeko eta ikusteko ze pausu eman daitezken euskararen presentzia ia zero izatetik pixka bat gehiago izatera iritsi dadin. Honekin lotura zuzena du Madrilen prestatzen ari diren ikusentzunezko lege proiektu hori. Ez da kezka piztu da, izan ere hizkuntza kuotak ez dituztela ezartzen, zirriborro horretan Euskal Alderdi Jeltzaleak zuzenketak aurkeztu ditu. Kontuan hartuko direla uste duzu? Bueno, seguru nago Eusko Alderdi Jeltzaleak bere ahalegin guztiak egingo dituela, uste dut Bilduk ere egingo dituela, eta ikusi dugu Kataluniaren izenean Madrilen ordezkari direnek ere ahalegin hori dutela eskuartean, ez? Estatu Espainiarrak, edo Espainiako gobernuak onartu behar duen ikusentzunezko lege horrek gehiengoa behar du parlamentuan. Eta gobernu Espainiarrak erabaki beharko du norekin lortzen duen gehiengo hori. Eta badaki, gehiengo hori Euskadiren eta Kataluniaren izenean dauden talde nazionalistekin lortu nahi badu, kontu honetan pausoak eman beharko dituela eta konpromisoak hartu beharko dituela. Kulturarekin jarraituta, 2022ko aurrekontuei begira, kultura eta hizkuntza politiken aurrekontuen herena bideratuko da kultura proiektuen zabalkunde eta sorkuntza berpizteko edo bermatzeko, izan ere sektore honek pandemiaren eraginez zuzeneko ondorioak izan ditu, ezta? Bai, eta ez dakit behar beste aztertu ditugun ondorio horiek, ez? Modu orokorrean esaten dugu kulturak asko sufritu duela, baina behar bada zehatzagoak izan beharko genuke. Eta gai izan beharko genuke ongi identifikatzeko zeintzuk diren, gertatu diren kalte horiek. Adibidez, kaltea oso nabarmena da, gauetan musika emanaldiak ematen dituzten aretoen kasuan, ze urte tardizitxita eduki ditugu. Kafe antzukia edo doka adibidez. Kaltea ere bastante nabarmena da, kalean egin izan diren ikuskizun askoren kasuan, eta gogoan daukat kalean zerkia, hilabete askotan, kalez kale ibiltzea ikuskizun ibiltari bat ezinezko bihurtu da, hartu behar izan ditugun erabakien ondorez. Gero badira, aktibidade pribatu batzuk ere, kaltetuak gertatu direnak muga guzti horiengatik. Eta gero, badago esan dezagun kalte publiko handi bat. Egia da, administrazioek beren baliapideekin bete dutela hutsune hori, baina SGAek atera berri ditu 2020 urteari dagozkion datuak takilari lotuta daudenak. Zer esaten digute datu horiek? Esaten digute ikuskizunen kopurua 130 jaitsi dela gutxi gora bera, baina ikusleen kopurua 170. Eunetik 70 ikusle falta ziren, beraz, 130 izan da parte hartu duen publikoa. Eta horrek eragin ekonomiko badu, ze sarrerak ordaintzeko zauden personak ere gutxiago izan dira. Orduan, kalteak, batzuk pribatuak dira, publikoak beste batzuk, diru publikoak baliabide publikoekin estali daitezke, areto handien galerak, orkesta publikoen galerak, eta bar. Gero badago mundu pribatu bat, atenditu behar dena, ez? Eta, horregatik, erakundeetatik planteatu ditugu hainbat ekimen. Bereziena, seguruenik, nik uste dut, euskal kulturaren kasuan izan da, igaz, bultzatu genuen beste bat programa. Beste bat programa horren bitartez posible egin genuen hainbat kantarik, dantzarik eta antzeslek lan egitea eta diru bat kobratzea horren truke, eta aurten beste bat berria edo beste bat berriz egingo dugu,
urtea ez delako askorentzat erresa izan, eta urte honen bukaera, eta datorren haren hasiera eramangarriagoa izan dedin, nahiz eta berriz ere osasunak hor zailtasun batzuk ezartzen dizkigun, eta horiek ere kudeatu beharko ditugun. Esan bezala, pandemia oraindik ez da amaitu, ez da, neurri berriak indarrean daude, eta kolokan egon daitezke neguan eta udazkenean egongo ziren hainbat ekitaldi edo kultur ekitaldi handi, besteak beste Durangoko azokaren atarian gaudela ere esan dezakegu, orain arte pentsatzen zen aurrez aurrekoa bermatuta egongo zela, aurreikuspenik egin dezakezu? Bueno, nik orain egin behar dudana da, orain arte egin dudana, Geredea Galkarteko ordezkariekin hitz egin, eta nik uste dut egin behar dugun alegina dela ez momentu honetan behintzat bertan bera ustekoa. Uste dut egin behar dugun alegina dela elkarrekin pentsatzea, ze modutan egin dezakegun seguru izan dadin. Eta helburu bezala jartzea, igaz modu digitalean egintzen azoka, aurten digitalean ere egingo da, baina pentsatu beharko genuke ze baldintza bete beharko lirateken presentziala edo aurrez aurreko azoka hori ere egin ahal izan dadin. Eta hau egin beharko genuke Durangoko herriari arriskurik sortu gabe. Ze gauza bada aretoa eta azoka egiten den areto hori kontrolatzea, baina badakigu azokak jendea eta pertsonak dakartzala Euskal Herri osotik, eta horiek gero ezin daitezke modu kolektiboan edo masiboan ibili herrian, ezta? Orduan, hau dana izan beharko dugu kontuan, eta pentsatu eta erabaki zen neurri hartu beharko lirateken azoka egin dadin. Ekonomia alorrera begiratuta, aurrekontu proiektua aurkeztu du Eusko Jaurlaritzak, aste honetan zehar Pedro Azpiazu Ogasun sailburua biltzen ari da talde politikoekin, desberdinekin, gaurkoan Euskal Herria Bildurekin, ostiralean Elkarrekin Podemosekin. Ez dakit, babesak lortzeko aukerarik ikusten duzu aurtengoan? Bueno, aurtengo abiapuntua ezberdina da, eta hori danok dakigu eta uste dut horrela esan behar dela, ez? Gobernua babesten duten talde biek, EAJak eta PSek gehiengoa dute legebiltzarrean. Orduan, behar izanik ez dago. Oain, behar izanik ez izan arren, eta ikusita ze momentutan gauden, danik lehen esaten izun berpistearen momentua izan beharko lukela honek. Zenbat eta babesa handiago auki berbiste horrek hobeto. Jaurlaritzak alegin izugarria egin du, baliapide berezko dauden baliapide guziak eta ez daudenak ere aurrekontu horretara ekarriz, eta inoizko diru kopururik handiena erabiliko dugu aurrekontu horiek osatzeko. Aurrekontu horietan garrantzi berezia eta berezia dute arlo sozialarekin zerikusia duten partida guziak. Hezkuntza dela, osasuna dela edo laguntza sozialak direla. Eta gainera, alegin berezi bat egingo da inbertsiotan. Inbertsio horiek bilatzen dute gizartean ekonomia berpiztea eta aktibatzea. Beraz, alegina handia da. Alegin hori osatzeko modua balego Jaurlaritzak bereak dituen kompetentzien edo ahalmenen barruan eta lehendik ere dirutza handia jartzen ari garen ezkero, kontuak apurtu gabe, ona izango litzatik eta alegindu beharko genuke, zabalagoa lortzen. Euskal Herria Bilduren kasuan, esaterako Nafarroako aurrekontuak babestu ditu, baita ere Espainiarra estatukoak. Horretarako borondatea ikusten duzue baita ere Euskal Autonomia Erkidegoan? Bueno, nik ez nuke baitu beharko borondatea, ez? Ikusiko dugu gero gauzak nola gertatzen diren, baina, egin daiteken ariketa bat da hartzea, Nafarroan egin duten akordio bere horretan, eta Euskadira ekartzea, eta galdetzea EH Bilduri termino horietan babestuko lituzketen edo ez Jaurlaritzaren aurrekontuak. Aipatu duzunez, inoizko aurrekonturik oparoena izango da aurtengoa, datorren urterakoa, 13.000 milioi euro baino gehiagoko aurreikuspenarekin, Europako funtsak tartean, momentuz oraindik ez dago argi, zein proiektu jasoko dituen Europako diru hori, baina hala ere behin baino gehiagotan azpimarratu izan duzue, aurrekontu horietan barne bildutako proiektuak, naiz eta funts horiek jaso ala ez, aurrera aterako direla. Bueno, uste dut importantea dela esatea, Jaurlaritz aurrekontua egiterakoan, batetik egin behar da diru sarreren kontaketa, edo zenbaketa, eta bestetik gastuena. Eta esan behar da, diru sarreren arloan ez ditugula aintzat hartu Europatik etorri daitezken diruak. Espainiako gobernuak adibidez bere aurrekontuak egiterakoan sartu ditu diru sarrera modura, ingreso modura Europatik espero dituen diruak. Guk ez. Beraz, guk diru sarreretan kontatu ditugun baliabide guztiak dira aldundietatik
etorriko zaizkigunak, kontzertu ekonomikoaren flujoen bitartez, edo herri zorraren bitartez lortuko ditugunak. Beraz, ez Europatik etorri litezkenak. Hoiek izango lirake gehiago. Gaur egun daukaguna baino gehiago. Eta bai esan duguna da, guk aurrekontuetan jaso ditugun inbertsio proiektu guztiak gauzatuko ditugula eta mamituko ditugula Europako laguntzak etorri doaz. Beste bide bat geratzen da argitzeko, eta da, zenbat baliabide gehiago lortuko ditugun Europako funtsetatik eta nora eramango ditugun. Eta horretarako egin zen joan den urteko abenduan ahalegin bat Next Euskadi planaren bitartez finkatzeko Euskadi mailan eta lurraldez lurralde estrategikotzat jotzen diren proiektuak eta horietara joan beharko lukete baliabide europarrek. Eta baliabide europar horien informazio gehiago noiz izango duzue? Bueno, harremana etengabekoa da. Nik uste dut Espainia mailan ere zailtasun handiak dituztela behar dan bezala ordenatzeko kontu hau. Lehenengo erabakiak 2021 batean hartu ditu Espainiako gobernuak arlo ezberdinetan eta aitortu behar dugu ez dugula zer esan handirik izan. Espainiako gobernuak erabaki du, diru horietatik zenbat gobernuak berak kudeatuko zituen, eta zenbat geratuko ziren autonomia erkidegoetan kudeatzeko. Eta etzegu gustatu, neurria handi batean oso baldintzatuta etorri direlako baliabide horiek, eta Madrilen erabaki dutelako zertan gastatu behar diren, guk lehenagotik aurkeztutako proposamenak aintzat hartu gabe. Momentu honetan, eta 2022-2023 urtei begira, harremanetan gaude, departamentu, ministerio ezberdinekin, eta Moncloan dagoen idazkaritzarekin, aintzat hartu daitezen gure proiektuak. Eta orain arte, hitz onak izan ditugu, eta ikusiko dugu, etengabeko harreman horretatik bideratzen ditugun 22-23 beharko genituzken baliabideak. Klima aldaketari buruz eta transizio ekologikoari buruz ere hitz egingo dugu gaurkoan, COP26 klima aldaketari aurre egiteko goi bilera hori amaitu berri da, Eusko Jaurlaritza bertan ere izan da, baina hala ere Eusko Jaurlaritzak ere badu bere planez zehatza, ezta? Adibidez, Basque Green Deal delako hori ez, izango dira lanildoak aurrerantzean? Bueno, lanildoak oso potoloak dira eta asko dira, baina behar bada egin dezakegu alegina gutariko bakoitzaren gana ekarrita pentsatzeko zer egin daiteken da nola egin daiteken. Eta gero, danon arteko batuketak eta erakundeen bultzadak gauzatu beharko da hori ez. Alde batetik dago gaz modura egiten ditugun isuriak, eta horiek gutxitu egin behar ditugu. Bestetik daude, gure hondakinak izan etxeetan, familietan edo izan enpresetan, hondakin horiek alegina egin beharko genuke gero eta gutxiago izan daitezen. Guk erosketak egiten ditugunean, familian, edo enpresak egiten dituztenean. Pentsatu nola egin dezakegun erosketa hori, ahalik eta zabor gutxien sorrerazi dezagun ondoren. Bestetik izango litzake pentsatzea ondo, eta horretan ere ari gara, sortzen ditugun zabor horiek nola sailkatu daitezken modu txukun batean jaso daitezen. Sailkatze horrek ekarriko du, hondakin horietako batzuk, beste produktu batzuk egiteko erabili ahal izatea, edo energia sortzeko erabili ahal izatea. Azkenik geratuko zaizkigu hondakin batzuk, berrerabili ezingo direnak, eta horiek ikusi beharko dugu zabortegi eta planta ezberdinetan nola kudeatzen ditugun. Eta gainera dago, gure eguneroko bizimoduan, adibidez etxe bizitzetan dauzkaguna isolamentuak edo ez dauzkagunak, edo gure garraioaren erabilerak. Bultariko bakoitzak hartzen ditugu erabakiak, trenez ibili, kotxe ibili, gero dago trenaren erabilera, daude kamioiak, orduan guzti honek sortzen digu egoera bat, datozen urteetan eutsi behar digu egoera honi. Euskal gizartearen konpromisoa eta Euskal erakundeen konpromisoa da, arlo guzi hauetan lan egingo dugula, ahalik eta hondakinik gutxien sortuko dugula, sortzen ditugun horiek sailkatu eta tratatu egingo ditugula, eta isuriak gutxitzen ahaleginduko garela danok. Eta horretarako Jaurlaritzak dauzka plan ezberdinak gai hauetako bakoitzari erantzuna eman behar diotenak. Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramailea eta kultura eta hizkuntza politiken sailburua, eskerrik asko Hamaika Telebistarentzat tarte bat hartzeagatik. Eskerrik asko zuri.
Abenduak 15 kalera aterako gara ikamako ikasleak hezkuntza komunitatearekin batera. Eta aldarrikatzen duguna da abenduak 15 Euskara zonifikazioaren legearen 35. urte urrena da, eta orduan honekin hautsi nahi dugu Nafarroa euskalduna izateko. Urteetan zehar maila ezberdinetako biztanleak sortu ditu zonifikazioak, eta zapalkuntza honek eragin zuzena izan du Nafarroako ikasleriarengan. Legeak ezarritako eremu ez euskaldunean ez dago euskaraz ikasteko aukerarik, eta eredu publikoan eta eredu mixtoan ugariak dira euskaraz ikasteko aurkitzen ditugun trabak. Hamarkada guzti hauetan zehar 100 ikasleoi 100 kilometro egitera behartu izan gaituzte, gure hizkuntzan ikasi ahal izateko. Beste hainbatek ezin izan ditugu euskaraz ikasteko jartzen dizkiguten traba guztiak gainditu. Geroz eta gehiago gara lege honek eragiten dizkigun zapalkuntzekin bukatzeko beharra dugunok. Behar honetatik jaiotzen da gaurkoan aurkezten dugun dinamika. Ikasleok zuzenan jasaten ditugun zapalkuntzak plazaratu eta gure beharrak erdigunean jarriko ditugu. Nafarroa bat delako eta ez hiru. Ikasleok gure hizkuntzaren eskubidea aldarrikatuko dugu. Sormene. Eta egunero legez elkarrizketari tartea irekiko diogu eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Gotzon Barandiaran Sormene jaialdiko antolatzailea. Eguerdion eta ongi etorri Hamaika telebistara. Eskerrik asko. Galdakora itzuliko da aurki, Sormene, Euskal Sortzaileen plaza, aurki esaten dut, atzera kontaketa ere hasia dela ezan daiteke, aste bat, besterik ez baita falta, gogotsu egongo zarete. Bai, bigarren edizioa da hau, eta iazko edizio pandemikoaren ostean, nahiz da urten ere oraindik pandemian egon, bestelako giro batean ekin diogu eta uste dugu emetik astebetera gauzak asko gertzen ez badira behintzat, presentzialki izango dela Sormene, iaz ez bezala, eta gogotsu gaude azkeneko txikikeriak eta ukituak kudeatu eta dena lotuta utzi nahian. Esan duzu, aurreko urtean jaio zela Sormene, pandemiaren erdian neurri murriztatzaileak tarteko ez da, baina aurtengoa desberdina izateko nahi hori ere bada eta izan daiteke ez da, presentzialtasun horrek beste kolore bate eman diezaioke jaialdiari. Naturala dena, ez da, uste guk Sormene sortua dugu, Galdakaoko herritarrek parte hartu dezaten, batez ere, ez da. Bai zaleek, bai sortzaileek, antolatzaileek eta kazetariek, hezitzaileek, herri osoak parte hartu dezan. Eta ez bakarrik Galdakostarrek, Euskal Herri osoko kulturzalek ere parte hartu dezaten. Eta parte hartze hori sare sozialak guk sinesten dugu gehien bat aurrez aurreko sare sozialetan, fisikoetan. Eta orduan ulertzen dugu aurten behintzat ahaleginik eta handiena horretan egingo dugula. Beste urte batzuetan ere bai, baina aurten oso nabarmena da horretan egin behar dugula eta horregaitik ari gara azken asteotan hainbat eragilerekin biltzen azaltzeko zer den Sormene eta nola ulertzen dugun kulturgintza eta nola uste dugun beraien parte hartzea ezinbestekoa dela. Dena den, aurtengo edizioan ere plaza virtuala ere izango da sormene.eus atarian. Beti, guk argi daukagu, bai gaur egun, bai etorkizunean, are gehiago, euskarak eta euskarazko kulturak plaza virtual hori ingurune digitala bere plazatzat hartu behar duela. Eta guk hasieratik oso argi daukagu sormene.eus, baina ez bakarrik sormene.eus, guk hainbat edabiderekin ari gara elkarlanean eta horietan guztietan edatuko dugu, zabalduko dugu Sormeneren berri. Orduan ingurune digitalean, sarean, interneten, sare sozialen bitartez, Sormeneren berri zabaldu behar dugu alik eta gehien, zoritxarrez Euskaldunen gehiengoak ez daki
zer sortzen den gaur egun Euskal Herrian euskaraz, eta orduan ez duen ez ezagutzen, ez du maite, ez du gozatzen, eta orduan gure kulturgintzaren ekosistema ez dago osasuntsu, eta ez daukagu kulturzale nahikorik. Oraindik ezagutzen ez duenarentzat, zein xedearekin sortu zen Sormene? Bueno, Sormenek erantzuten dio azken urteetan Euskal Herri mailako hainbat eragilek dugun kezka nagusi bati edo erronka nagusiari, gure ustez hori baita euskarazko kulturgintzaren erronka nagusia, eta da kulturzaleak sortzea. Kulturzaleak behar ditu euskarazko kulturgintzak Euskal Herri osoan eta baita Galdakaon ere. Orduan Sormenek egin nahi dio ekarpena gabezia hori betetzeko ahalegin kolektiboari, herri mailan egin behar dugun ahalegin horri. Kulturzaleak sortu nahi ditu, gero sortzaileak izango direnak, antolatzaileak izango direnak, kazetariak izango direnak, hezitzaileak izango direnak, hezkuntza arautuan edo eskolatik kanpo eta etxean transmisore izango direnak, eta horri begira burutuko dugu datozen urteetan Sormen, ez da, kulturzaleak, euskarazko kulturgintzaren zaleak sortzeari begira. Eta bide horretan bizutapen nagusi aipatzeikoak, ez da alde batetik euskara, noski, eta bestetik baita ere emakumeen presentzia hori ikustaraztea, ez da? Zein da autu horren atzean dagoen isla edo bai? Bai, bueno, guk urteak daramatzeko euskarazko kulturgintzan, ez? Sormene antolatzeko ardura hartu dugunok. Esan behar da, Galdakaoko euskara zerbitzuaren ekimen badela eta lizitazio publiko bitartez antolatzen dela, gu aurkeztu ginen, eta irabazi egin dugu eta 2 urterako ardura daukagu, ez da? Baina epe luzera begirako lanketa bada. Orain atzo bertan Galdakaoko hainbat eragilerekin egon ginen eta uste dut denek ere argi ikusten dugula. Kulturzaleak ez dira sortzen urte batean edo emanaldi zerrenda batekin, ez? Urte luzerako lana da. Guk ezagutzen dugu zein den euskarazko kulturgintzaren egoera gaur egun, sinergian eta aliantzan eta auzolanean, elkarlanean ari garelako hainbat eragilerekin. Ezagutzen ditugu euskarazko kulturgintzak dituen plazak eta Sormene jaio zen horren osagarri izateko. Eta orduan, aztertuta zein den euskarazko kulturgintzak dituen plazen egoera ikusten genuen, batean eskaini behar zaiola berez dagokion lekua emakume sortzaileen lanari, ez? Izan dadin, gehiengoa, nabarmenena, euskal emakume sortzaileen lana, ez da? Emakume euskaldun sortzaileen lan hori, ez da? Egunen batean ez dugu hori azpimarratu beharko, baina zoritxarrez gaur egun oraindik bai, guk gogoan duela urte batzuk sortzaileak.eus katalogoa egin genuen sarerako berriaren beka bati esker, eta han ikusi genituen porcentajeak zeintzu diren, eta badirudien arren orekatzen ari dela, oraindik desoreka handia da emakume sortzaileen eta gizonezko sortzaileon presentzia, lekua, oholtzan plaza publikoan dugun leku horretan arrakala handia dago. Orduan, guk uste dugu Sormenek lagundu dezakela arrakala hori murrizten. Esan bezala, atzera kontaketa hasia da, zer dakar aurtengo Sormenek? Bueno, 4 lan ildo ditugu guk, kulturzaleak sortzeko, eta horiek jorratuko ditugu beti. Sormeneren ardura daukagun bitartean behintzat, dira sormena sustatzea modu integral baten, eta sistematiko batean, hezkuntza arautuan, ez arautuan, eta etxe giroan, plazak eskaintzea euskarazko kulturgintzari, edabideekin lan egitea eta transmisioa bermatzeko ahaleginean laguntzea. Pandemiak kolpe oso gogorra eman die euskarari eta euskarazko kulturgintzari, euskara asko bigarren mailako hizkuntza bazen pandemiaren eraginez 3., 4. mailako geratu da, esan dezagun, ez? Oraindik ere kolpe latzagoa jaso dugu eta euskarazko kulturgintzak plaza asko galdu ditu, gero agian ez dituenak berreskuratuko. 4 lan ildo horietatik uste dugu transmisioan eten handia egon baldin bada lehenago ere, pandemia baino lehen, pandemiaren eraginez oraindik etena are gehiago sakondu dela edo zabaldu dela eten hori, ezta? Orduan guk proposatu diegu Galdakaoko eragilei eta udalari, eta hori proposatu genuen lizitazioan, datozen 2 urteetan ahalegin handia egin behar dugula
euskarazko kulturgintzaren transmisioan gertatzen ari den eta eman den eten hori laburtzeko, ez? Ez da din izan orain artekoa bezain zabala eta sakona. Eta orduan, egin dugun egitaraua, pentsatu duguna, helburu hori lortzeko da. Euskarazko kulturgintzaren transmisioak guk ulertzen dugu, izan behar dela alde batetik euskarazko kulturgintzaren historia eta oraina erakustea, hau da, zer sortu duten gure aurrekoek zer sortzen ari garen gu gaur egun, eta paraleloki euskaraz sortzeko grina transmititzea. Hau da, ezagutza hori izan dadila gero sormenera bultzatuko duena. Ezagutu dezagun zer sortzen dugun, zer sortu dugun, guk ere aproba egiteko, eredu baten gainean, adibide baten gainean, hori deusesteko, jarraitzeko edo nahi duguna egiteko behintzat. Grina hori ospotzeko, adibidez goizetan zehar, tailerrak antolatu dituzue, ikastetxe desberdinetako ikasleekin. Zenolako garrantzia du honek, ezta? Sormenak hezkuntza arloan zein hausnarketa egin dezakezu honen inguruan? Bai, guk ulertzen dugu kulturgintza ekosistema bat dela, eta ekosistema hori osatzen dugu saleek, lehenik eta bat sale bihurtzen zara, ez? Saleek, sortzaileok, antolatzaileok, edabideek, eta ezitzaileek, hezkuntza arautukoek, ez arautukoek eta gurasoek. Eta hori ekosistema bada, elkar elikatzen dugu, ez da piramidala, ez da horizontala, borobila da, etengabe ari gara elkar elikatzen, eta lehen aipatu dugun lau lanildo horiek lantzerak orduan, transmisioa da lanildo oso importante bat, guretzat lehen esan dudan bezala, eta orduan transmisioa hezkuntza arautuan landu behar da, ez bakarrik hezkuntza arautuan, baina hezkuntza arautuan ere bai. Orduan, 16, 17, 18 eta 19 goizetan Galdakaoko ikastetxeekin lan egingo dugu, egun bakoitzean izango dute kultura adierazpide ezberdineko sortzaile bat, antzerkia izango dute azaroaren 16an, 17an izango dute dantza, 18an musika eta 19an ilustrazioa. Egitaragua osorik dago sormene.eusen, baina sortzaile hauek ikastetxeekin landuko dutena da alde batetik sormen prozesua erakutziko diete, antzerkiari dagokionez, dantzari dagokionez, musikari dagokionez eta ilustrazioa dagokionez, baina batez ere galderak egingo dizkiete eta proposamenak egingo dizkiete datorren urterako. Ikastetxeei guk sortzaile izan genien, transmisioa da iraunkorra den lanketa bat, ez dena amaitzen, eta orduan proposatu diezaiegun ikaslei eta irakaslei, az gaitezen aurten, astiro, baina etengabe, pausuak ematen horretan. Orduan, aurtengo tailerretan sortzaileek erakutziko diete nola lan egiten duten, baina erronka egingo diete 2022 eta 2023. Horrela jarraipena izango du sormen prozesu horrek, ez? Hori da asmoa, eta nahi duguna da ikasle horiei erakustea edo ikasle horiek eta irakasleek barneratzea alde batetik zein den euskarazko kulturgintzaren egoera adierazpide horretan gaur egun, eta batez ere ze baliagarria izan daiteken ikasle horiek pentsatzen eta sentitzen dutena eguneroko bizimoduaren gainean, kezka sortzen dieten gai horien inguruan, antzerkiaren bitartez, dantzaren bitartez, ilustrazio, arte plastikoen bitartez edo musikaren bitartez badaukatela modua adierazteko, ez? Eta arratsaldetan hori bai, publiko osoari bideratutako egitarauen mardula antolatu duzuena, horien artean esan dugu baita ere emakumeek protagonismo berezia hartuko dutela, besteak beste lehenengo proposamenetako bat da, ez? Maider Oleagaren muga ditzen da pausua dokumentala, zuzen Elbira Zipitria irakaslearen bizitzari buruzkoa. Bai, hori ere lehen esan dudan bezala dena dago pentsatuta kulturzaleak sortzeari begira irizpide batzuekin, euskaraz, emakume sortzaileen lana nabarmentzeko eta aurten batez ere transmisioari erreparatuz. Orduan, Maider Oleagak dokumental bat egin zuen, muga deitzen da pausua izenekoa, eta bertan Elbira Zipitria da bere gogo eta gai, berari eskainitako dokumental bada, sormen lan bada, eta Elbira Zipitria izan zen, frankismo garaian lehenengo andereinoetarikoa. Euskara eta euskarazko kulturgintza besteak beste transmititzen eta bizira onarazten sekulako lana egindakoa, ez? Eta
zoritxarrez askok ezagutzen ez dutena. Eta egingo dugu, proiektatuko dugu dokumentala, eta gero solasaldi bat egingo dugu emakumeek euskararen eta euskarazko kulturgintzaren transmisioan izan duten eta duten garrantziari buruz, egin duten ekarpen historiko horri buruz, eta bertan parte hartuko dute Kontxita Beitia. Kontxita Beitia da Elbira Zipitriaren ikasle izandakoa, 84 urte ditu gaur egun, ikasle izandakoa eta gero irakasle egin zena. Eta gero Euskal Herriko Unibertsitateko bi irakasle ikerlarik ere parte hartuko dute, Carmele Pérez Urrazak eta Begoña Bilbauk, hauek ikertu dute emakumeen lana, bai frankismo sasoian, baina baita gerora ere ze ekarpen egin duten emakumeek heziketan, hezkuntza arautuan eta hezkuntza araututik kanpore bai, eta gero gaur egun irakasle diharduen Bakarne Begoñak Galdakostarrak ere parte hartuko du. Orduan belaunaldi ezberdinetako eta hezkuntza arautuko eta hezkuntzako heziketako esparru ezberdinetako emakumea jarriko ditugu solasean, sormena, euskararen transmisioa, irakasle izatea, heziketak duen garrantziaz horretaz hariko gara. Eta horrekin jarraituta baita ere, Galdakaostar batek, hain zuzenean Legarreta zuzendariak, sortutako esaz, emakume sortzaile eta artisten zareak ere, kontzertu bat eskainiko du, gainera kontzertu nahiko berezia izango da, ez da, zera aurreratu dezakezu? Berezia da, beren beregi ari direlako prestatzen sormenerako. Esaz elkartea nahiko sortu berria da, eta beraien asmoa da batez ere emakume konposatzaile, interprete eta musika klasiko inguruan ari direnak, ez dute bakarrik emakumeen lana nabarmendu nahi, baina hortik hasi dira. Elkarte bada, emakume interpretari eta konposatzaile horien lana ezagutarazi nahi duen elkarte bada, eta beraiek sortuko prestatzen ari dira emanaldi oso berezi bat, batzen gaituzten balsak izenekoa da, eta besteak beste emakume konposatzaile baten obra joko dute, kanta pieza batzu joko dituzte, eta gero iaz sormenen egon zen Leire Bilbauren Etxeko urak poema liburuko etxean igeri egitea. Poema hartu dute eta sortu dute pieza bat bereziki sormenerako lagina izan daiteke etorkizunean elkarrekin egin dezakegun lanaren lagin bat. Hau da, zergatik ez, hartu emakume idazle euskaldunen lanak eta hoietatik abiatuta musika berriak sortzea. Eta oso emanaldi berezia izango da, lan handi egiten ari dira entseguetan horretarako, hanek zuzenduta, eta uste dugu oso emanaldi berezia izango dela bai. Baita ere kulturaren bitartez, hausnarketarako tartea ere irekiko da, ezta? Biziposa elkartearen eskutik ikuskizun berezi bat eskainiko baita, eta baita ere, esan bezala, hausnarketarako plaza hori irekiz. Bai, guretzat, kulturgintzari guk ematen diogu balio sozial bat, funtzio sozial bat, eragin soziala dauka, guk maite dugun kulturgintzak, eta biziposak elkarteak hori lantzen du ere, bai, ez? Biziposa elkartea, 36 elkartek osatzen dute, beraien egunerokoan eskubideak urratuta dituzten hainbat personek osatzen dituzten elkartea da, behar izan bereziak dituzten personek osatutako elkartea da, eta bere hasieratik euskaraz lan egiten dute, hasieratik, eta sorkuntzarekin oso lotuta, ezta? Orain arte lan asko egin dituzte, mikrodokumentalak egin dituzte, elkarte bakoitzarenak, dokumental oso bat biziposa zer den azaltzeko, disko DVD bideo bat atera zuten, datorren urtean aterako dute berri bat, eta guretzat bat egiten du sormenek dituen helburuekin eta dituen irizpideekin. Eta orduan, azaroaren 20ko goizean emanaldi bat prestatzen ari gara horretarako, eta hor, besteak beste Julen Gabiria idazleak parte hartuko du, eta gure zeineak, Aspanovas, Naizen, eta Euskal Herriko Down sindrome duen elkartekoek ere parte hartuko dute, eta erakutsiko dituzte
euren elkartea eta euren elkartea osatzen duten personek nola bizi diren erakusteko egin zituzten mikrodokumentalak. Orduan, hori uztartuko dugu eta hori da emanaldi horren bitartez adierazi nahi duguna, ez da? Sormenak, kultur sormenak, eguneroko bizimoduari erantzuteko eta aurre egiteko eta ulertzeko baliabide handiak ematen dituela eta egia esan Bizipoza elkartea osatzen duten pertsona horien egunerokoa gurearen aldean ez da bat ere erreza, oso latza da kasu batzuetan. Eta sormenetik horri nola erantzuten dioten, guretzat oso miresgarria da eta sormenerekin bat egiten du. Sormen irango duen 6 egun luzeetarako ezan dugu, komentatzen ari gara programazioaren tarte batzuk, ez dugu denborarik danak komentatzeko, baina oso osotua eta disiplina anitzekoa baita, musika, antzerkia, komikiak baita ere, dantza, baina baita ere komentatuko dugu oso hitzaldi interesgarri bat izango dela, Galdakao Gogora elkartearen eskutik, eta hain zuzen emakumeak gerra zibilean du ardatz, eta baita ere sormen lanaren ekarpena. Zer jorratuko da, zehazki? Bai, hori da, Magic Dixit izeneko antzeslan bat prestatu zuten Goitibera konpainiakoek, eta hori dago oinarrituta konpainiaren zuzendariaren amatxik, amamak, Gerra Zibilean bizi izan dakoetan, Gerra Zibilean bizi izan dako une oso latz batzuen inguruan sortutako pieza laburra da, 21 minutukoa, eta orduan 20 minutuko pieza horren ostean, Galdakao Gogora elkartekoekin batera, antolatu dugu solasaldi bat emakumeak gerra zibila eta sorkuntza lanak. Izenburu horrenpean. Eta egingo duguna izango da, bilduko ditugu emanaldiaren ostean alde batetik antzeslanean parte hartzen duten aktoreak eta zuzendaria eta gero Galdakao Gogora elkarteko kideak eta Galdakaoko emakume batzuk zeintzuk bizi izan zuten gerra ostea eta egoera latza eta bere kontatuko digute. Baina lotura izango da emakumeek bizi izan zutena eta nola eskutatu den, zer bizi izan zuten emakumeek gerra zibilean, eta sormen lanek hori azalerazteko eta ezagutarazteko ze ekarpen egin dezaketen, ez? Hor, uztartuko da, Magic Dixit obran ikusiko dugu adibide bat, nola Goitibera konpainiak nola ekarri du taula gainera hori, gai hori, eta nola beste kultur adierazpide batzuetatik zer egin daitekeen memoria historikoa bezalako gai batean, edo emakumeak eta gerra zibila eta gerra ostea bezalako gai batean, gai bati ze ekarpen egin diezaiok egun sorkuntzatik, kultur sormenetik. Memoria historikoa ere ardatz beraz sormeneren bigarren edizio honetan. Zenolako erantzuna espero duzu herritarren eta euskaldunen artean bigarren edizio honetan? Sormenen lehenengo edizioa iaz izan zen pandemiapean, presentzialki iaz izan genuen ezer egin, dena streaming bidez eman genuen, aurten asteburukoak emango ditugu streaming bidez, baina iaz streaming bidez eman genuen osorik. Iaz gogoratzen dugu emanaldi batean baino gehiagotan 600 gailutatik jarraitu zutela sormene, horrek esan nahi du izan zitezkela 600 lagun, baina izan zitezken 1200, oso kopuru altuak dira, euskarazko kultur edukiak streaming bitartez badakigu guk normalean ezagutzen dugu ze datu dauzkaten, ze gailu konektatzen diren, eta 250, 300, 400, 600 datu altua dira. Aurten espero duguna da hori presentzialera ekartzea. Bigarren edizioa da, gu ere egiten ari gara. Orduan egiten ari garen lan azken asteotan da Galdakaoko eragileekin bildu, azaldu zer den 2021ko sormene eta 2022ko elkarlanerako lehenengo pausak ematen ari gara. Orduan uste dugu horrek emaitzak ekarriko duela eta presentzialki alde batetik Torrezabal kulturretxea eta gero asteburuan Ardantza parkean jarriko dugun karpa horretan
batuko dela jentea. Eragile askorekin ari garelako, eta gero antolaketa mailan ere, lehen esan dugun bezala, Galdakao Gogora bezalako elkarte batekin ari garelako, edo bertako ludoteketakoekin ari garelako, eta uste dugu horrek emaitza emango ekarriko duela, ez? Baina lehen azpimarratu dugu, eta atzoko bileran ere esan genien, ez? Galdakao eragilei, hau iraupen luzerako pentsatutako egitasmo bat da, eta orduan astiro pitike egin behar dugu bidea. Bai, esan bezala, jaio berria da, jaialdia, eta pixkanaka kontsolidatzen joango dena ziur asko, izan ere baita ere testu inguruak ez du askorik lagundu, baina pixkanaka badirudi tunelaren amaieran argia ere ikusten ari garela. Hala ere, horrelako ekimen handi bat aurrera ateratzeko zein da gakoa? Bueno, guk uste dugu euskarazko kulturgintzak dena daukala irabazteko, ez? Oso egoera makurrean gaude Euskal Herri osoan, ikusi besterik ez dago adibidez, Espainiako eta Frantziako aginte judizialetatik zenolako erasoak ditugun, edo Nafarroan eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan sindikatu batzuen aldetik eta ze jarrera dagoen, alderdi politiko batzuek nola jokatzen ari diren, hizkuntza eskakizunei dagokien, adibidez. Oso egoera makurrean eta dena kontra dugula eman dezake, eta bada, baina aldi berean guk uste dugu dena daukagula irabazteko, eta guk kulturgintza ekosistema bezala ulertzen dugu, eta uste dugu ekosistema bezala jokatzen baldin badugu oso indartsuak garela, izan gaitezkela, Euskal Herrian. Eta orduan sormene sortu genuen konbikzio horretatik eta ambizio horretatik, egiteko gogo horretatik, eta batez ere etengabeko elkarlanean Euskal Herri mailan, kulturgintzan, euskalgintzan, hezkuntza komunitatean, ari diren hainbat eragilerekin, etengabe elkarlanean, etengabe gauzak hausnartuz elkarrekin, etengabe lanak proposatuz batak besteari, baina behar izan batetik, behar ditugu euskarazko kulturgintzarentzat plazak, eta sormene dator, aspalditik dauden eta sortu berriak diren beste batzuen osagarri eta zergatik ez akuilu sor daitezken berri batzuetarako, baina batez ere uste dut dena daukagula irabazteko eta jarrera hori nahi dugu zabaldu eta euskarazko kulturgintzak horrelako plazak behar ditu Galdakaon eta beste herri askotan. Mezu baikor horrekin geldituko gara. Gotxon Barandiaran sormene jaialdiaren antolatzailea, mila esker Naveka Telebistara gerturatzeagatik eta gertutik jarraituko dugu baita ere aurtengoa. Eskerrik asko zuei. DDT banaketak argitaletxeak iaz kaleratutako Izar Beltza Deneoa liburuaren aurkezpen berezia prestatu du kolektiboak. Gune autogestionatuaren historiari errepasoa egiten dio Ando Fernandez Azkaraik idatzitako lanak. Bertan sortutako punk taldeak gogora ekarriz. Eta hain zuzen, talde horietako zenbait elkartu eta egun osoko egitaraua prestatu du DDTek larun bat honetan hilaren 21. Izar Beltze Atenea oso berezi izan zen hemen Bilbon, eta batez ere kulturaz komertziala mugitzen diren taldeekin eta hori ez, eta orduan pentsatu genuen egitea zerbait potentea eta handia eta jendea berriro biltzeko aitzaki bat. Eta orduan pentsatu genuen Izar Beltz liburu hau aurkeztea eta Izar Beltzeko Ateneo jende guzti hori berriro biltzea. Eta liburu aurkezpen eta gero, 10 bat talde lotu dira berriro, aspaldia jotzen ez duten taldeak, eta orduan izango da oso aurkezpen berezi bat. Izango dira 2 eszenatoki, eta 15 minutu talde bat, beste 15 bestea, eta izango da pan, eta Izar Beltz moduan. Lurrean, ekipo de voces bat, jarri, horrela ziren kontzertuak, eta horri berriro biziko dugu. Orduan, emozioak eta hori egongo dira hor pilpilean. Sondikan kokatuta dagoen Astika herrian ospatuko da aurkezpen jaialdia, eta Izar Beltz Ateneoa bezala, ideien trukerako, hausnarketarako eta eztabaidarako gunea izan nahi du ekitaldiak. Astika herriak Izar Beltzen egiteko erarekin bat datorrela iritzita erabaki dute antolatzaileek ospatzea. Ez da kasualitate bat Astika herrian egitea, ez? Astika
herria leku aske bat da, okupatua, eta hori ere mantendu behar genuen. Gainera uste du jende asko etorriko dela, eta orduan behar genuen ere espazio handi bat, eta gainera Aztikako politikarekin Izar Beltz bat dator, orduan oso kompatibleak dira. Jende hartu du, ostras, benetan, izan da harridura bat, eta venga, egingo dugu hau eta berpiztuko dugu. Ez genuen ikusten Bilboko gaur egungo talde bat ekartzea Izar Beltzen jai baterako, raskatu behar genuen eta berriro hor barruan gordeta dauden sentimendu horiek berriro berpiztu, eta oso flipante izan da, gehienak izan digute baietz. Urteotan banaturik eta jarduerarik gabe egondako taldeak bildu ditut DDTek egun horretarako, eta hain zuzen, taldeen prestutasuna goraipatu du antolatzaileak. Berezia ere, haien erantzuna danok emozio pila bat, baina benetan, esango diot, deituko diot honi, horri ez dakiz ere, eta hando gu animatzen gara, benetan. Eta igual hori, dira taldeak igual 7-8 urte ja ikusi barik elkar, eta jendea etorriko da kanpotik kontzertu hau ematera, eta suposatzen dut, aste honetan izango direla ensaio guztiak, bat edo bi ensaio, eta jotzera. Eta horrek emango dira bere zarman, itxasoko aldetik
etxera iristen zen eta beti zegoen zerbait gaizki. Gaixotze